Esan dugu moduan, institutua 1991-92 garren ikasturtean inaugura zan, igorre gaur egun danaren erdia be esan. Pentsaizue apur bat apartaute egola orduko denporan gure institutua. Hasiera guztiak izaten dire komplikatuak. Guk, gaurko jaialdi hau, puntu horretatik hasi gura dugu. Edo gonbidatu gura ditut, institutuaren lehen urteetan bertako irakasle eta ikasle izan ziran kide batzuk. Datozela Jose Luis, Bego eta Manu. Pregunta bat. Erretratu bat egingo baguntzo lehen urtetako langilegoari zer ikusiko behunge, Jose Luis? Ni posinago hemen zuen artean, ditu nuzuelako. Posinago instituto gaz, igorren dagoelako, arrate mailan dagoelako, eta guzture egon nintzen momentu hartzen bere bai. 18 urte egon nintzen, posik eta guzture. Zergatik? Begitu, irakasle talde oso ona izan zalako, ikasleak tabarrek ezerrelako emoten, eta langileak lan asko egiten dauelako. Horretik guztiegoetik, eskerrek emon beharren dago, posik sentidu nintzelako urtearekin. Bueno, goazen ikustera, zer kontetan duzkon ikasle hori. Manu, zu sartu zimen hemen lehenengo urtean, 1992an. Konta izu, portxure zure esperientzia? Arratitik dana aparte egon zen. Ezoan interiorizatu horrien honetan zorrera hori behintzat. Osea, horbe gogorrak izan ziren. Eta guk, gure aldetik, guk esan behar, guk uda ederren epaz egin duela. Ekainan oporrak hartu gindu zen, eta azar arte oporrak izan gindu zen. Osea, hortik aldetik ondo, bertako izan ginen, bertako neskamutilak eta arratikoak eta zegoeten ginen, eta talde ona izan gindun. Hortik aldetik oso posik egon ginen, eta irakasleak ez du bai. Gero, baldintzak aburtxu bet gogortxua ziren, ez oiko moduen, danan hastean da ez gure digitoreak ez egizkon, txikos una parte, txikas autora, eta ez da besterik. Osea, hasi keran, joko reglak horrek izin ziren. Bueno, Bego, zer kontetan dozkuzo, zuri ikasle denbora haren ganean? Zaputxe bet, bildurtuta edo sartu ginen, ze, klaro, ordura arte guik bilten ginen akademian, gaur egungo mankomunidade egoitzan zegoen akademia baten. Eta oso familikoak ginen danak, irakasle, ikasle, oso jente gutxi egoten ginenan. Eta gero institutora sartu ginenean, 12 urtegaz, institutua erraldoia zen guretzat. Niak ordetan zapotxe konparatzearen institutoa edo korte inglesa zabaldu zenean. Niretzat korte inglesa be erraldoia zen, da institutoa be bai. Baina arrazoi politikoak ziren, orduan kontuenak izuet testu inguru historikoan, diktadura bat egoala, hemen zegoen askatasunik, eta orduan horrelik akademia kontra egiteko sortu zela institutua. Egin zan, horregik esan dolen, institutu hau erretik kanpo egon zan, kanpo sentidu guztietan. Ez hau da kokatuta ez arratien bai, beha hartu emon gitzik ez arratien. Ez gero hemen, irakasleak eta egin duzuen interesko lan erraldoia urteetan, ez da? Orduan hori izan zen, arrazoi importantena. Eta orduan, gure nagusiak, apur bat eguko 17-18 urteak, eta gure mobiltaren hasi gintzen, eta zaizko nagusiak geldi, hori ondo dau, hau akademia deseginduko da, institutu horrean dituko da. Irakasleak, danak bilbotarrak, jesarri eta formal egoten ginen egia esan da klasetan. Irakasleak autoridadea ziren, ezin autoritarioak igual, autoridadea, euren esana gu betetzen gendun, isili. Trastadak ere egiten genituen, baina gero zigorra onartzen gendun, problema barik. Etzekoi, gurasoi ez geuntzen ezer esaten, gurasoak Manuk esan duen lez, bebai, Manu, gurasoak aparte zeuden. Gu
eta irakasleak ginen institutuan, ez da? Eta legoetan esan nago moduen, baita gizartean zuek, izango zare gero etzi gure herrietako alkate, mediku, zinegotzi, enfermera, edo dana. Eta honek eskartu egin behar dozue, danak, gaur egun zuen menpe, zuen egungunen dago zer jente guzti izan laguntzera, laguntasuna hori onartu egin behar dozue, eta legin duen behar zari, atarik eta ondoren gertatu duen preparetan, zerbizio bat emoteko bieneletzi, zeuen laguneri, zeuen uzokari, zeuen negozori, zeuen familikoari.